Ea, hau korapilo hau, esaten saiatuko naiz, irakurrin bihar dut. Aber, eh? Ez dakit hau bermeotarren batena da, no zeo zeola. Gustaten, gaztan, gaztai, gaztan, gazta. Berriro esango izuet, eh? Berriro esango izuet, eh? Aber, eh? Gustaten gaztan, gaztei, gaztan, gazta. Ez gazten gustatzen, gazten ez gazta. Ai, ama, ustez beste egun batean gotziko deula, bermeotarren batekarri berko degonea, eta beste gabe, bak, izue ustez gaurko protagonista zein dan, ezta? Gazta, eta guain, aberrondo esateten, gustetan gazten, gazta. Guain txegatu laguna. Kaixo launak eta Maialen Medina, ongi etorri, zer moduz? Bai, ondo. Ongi? Bai. Ezkerrik asko etxeala eskutzik etorri, eh? Gustatzen zaizu zuri gazta? Bai, bai. Bai, eh? Bai, gure txien asko gaten da. Asko jatea, bai. Zer egin matei jozu gehiago, naturala eo ketu ai? Ba, guk etxien igual naturala. Naturala. Bai. Ados, bai. Bueno, gutan egin matei jo, gutan egin jasen tanak eharrak dituzu, eh? Eta egin jasen idaz, algo gazta ba, eundoko produktua da. Eta zukalden zemuz moldatzea? Ba, neko ondo. Ongi? Bai. Ba, ikusiko zu, katxopo behar batzuk ingoitugu, sesinakin, nola ez, zure gaztakin, eta gero entxalada bat, eta pisto bat laungarri bezala. Adi lagunak, saio, bikaina dakauta. Gaztaen murgilduta, eta nola ez, zure gaztan degian, ez da? Hori da. Adi lagunak, ez moitu hortik. Bueno, lagunak eta Maialen, garatuko izuet pausuz-pausu, nundik nola ibiliko gean, ba, katxopo hau ekiteko garaian, piztua eta entxala da. Katxopo ekiteko, hemen txedazkago zagaiak. Hemen dakau, txerri solomua, ingo diuna da, bueno, garbit ingo deu pixkat, txukun-txukun jarriko ditugu, zizina pixka jarriko jo, eta gero, baitare, gaztan pusketa bat. Gazta irikiko deu, azalak enduko jo, mamila jarriko deu, bestia gainean, eta gero, ba, pasako deu, irina, arrautza, ogi xetutikan, eta prejitu. Eta hori izango oinarria, baina lagungarri izan deun bezala, pisto bat prestatuko deu, eta pisto iteko, hemen dakau tipulina, piperberdia, italianua, kuiatxua, arrautza, ingo deula irabiatu, errebueltotxo batin, eta baita ere berta bota, eta tomatea ere bai botako deula bertara, bat dena goxatzen juteko. Bale, hori jungoa, katxopon ondun, lagungarri bezala. Eta baita ere ingo deu, entxalada bat. Entxalada iteko garaian, hemen dakau ziazerba beibillak, dazkau errukula, letxuga, menta ostuak, albaka, tipulina, eta gero, ospina, olioa eta gatza. Ingo deu, bol baten jarri, dena naztu, entxalada, piztua, eta katxopua, plater kombinatu bat eharra. Ados? Oso ondo. Bueno, eta hau esan da, lana banatu behar ditugu. Nira dibiz, tipulina txikitukoet, eta zu piperrak. Ados? Vale. Usti zu esplikatu behar, ezta? Hau, txortena gendu, eta pepita gendu, eta bestia laukitxotan in, bale? Vale. Venga, zure kontu. Bueno, vale. Gezaltza gaztandek ditikan zatoz, ezta? Bai. Oñatin zaudete. Oñatin, hori da. Bueno, konta iguzu, nola... Nola, tan gaina ez da, normalen gaztande egiten dauden jende, ba, bakizu, belaunalditatik gandatoz, eta azidea gazten egin, da zuek zutagizuna buru belarria ziziate, ez da? Guri da. Proiektu berri jagin. Bai, gu azkenean, zuteko mora zerotik hasi ginen, eta gu 2010-2011 urtean egon ginen anantasun, anantzai eskolan. Vale. Gero 2012-2012 jaro ziren gure hartaldia, eta fanginan azkar eta baserrira. Alkilerrian, inatik, vale. Baina zuen bilok kalaumia zinaten? Kalaumiak izan ba, da... Ni kalia gaixotakoa. Bai, okura zoketa baserrikoak. Hori da. Vale, odolian pixka bakazu. Hori, hori. Vale, vale, vale. Bai, baina aldetik eta bai Mikelen aldetik, bixetatik. Bian aldetik, nada, dos, nada, bai. Vale, baina zuen nahi zenuten, buelta egin, ezta? Hori da. Mendira. Bai. Vale. Bai. Eta hor dun zein zenuten, baserri bat alokatu esan dezu? Hori da. O sea, etxean etxeko baserri jare, ez? Ez. Alkilerrian baserri bat, hartu eben, artegi bat, eta hartaldia erosi, eta anaz izan gure bilbidea.
Zenbat ardikin hasi zinaten, nola hasi zinaten historia? Hasieran geixo gukan. Hasiera baten geukan, aia guinean irurun da berro eta amarrin gurura. Txila, ma, etxinaten makalazi, ez da? Bai. Ondo, ondo. Bai, gainera, justo, Mikel bea fabrikan iten dau lana. Bai. Eta bea bixeta ebien, eta asko lan, asko gukan. Eta jarraitzen du lanakin eta herrian da gazten bai, diekin, da bai. Ta zenbat ardiaz kasu gondigan. Uindaku, berreun da berro eta amar, berreun da iruro goior. Arrarua da, hartzaileak eta hartaldikoak zera esaten zen badazkaen, Hau, arrarua izatea, baina, bueno, sinistu ingo dugu. Bai, hori gualen eusan gexo, bai, ez unia, bai. Bain, da ona da, ona da, eta eta gaina danak belarritako egin da ondo etiketatuta, ez da? Bai, danak bere zenbakiakin. Bere zenbakiakin, ondo, bai. Ondo. Bueno, eta zesatez izuen, etxian, herrian, launak, buu, erotu altzeate, oseo. Ba, bueno. Hasieratan, a ber, ondo dakimo zerrin bihotu. Bai, ez da. Ondo pentsaiteko, baina gu garri dukan. Azue buru belarria horre, bai, ez da. Bai. Ondo. Eta, bueno, aurrena izan zan hartaldia hartzia, gaztande bai. Gilare bai, zuzenian. Bai. Ja gaztaiten hasi zinaten, bai. Aurrena ez nezaltzen, edo ez? Ez, zuzenian gaztaiten. Gazta, bai. Vale. Bai, hasi ginean hori, azkar eta baserri zan, Ramon da Inaxioki. Vale. Eta azkenean... Eurak irakutzi osku praktikamente dana. Eta behaiek bai hartzaiak zian, eta behaiek gaztaiten ibiltzen zian. Bai, hartaldia behaiek erosita? Hori da. Baitare? Bai. Vale, vale. Bai. Eta behaiek zertzuen, errelego bila zebiltzen, eta... Bai, ja, jubileiteko dadia be bai, eukain, da... Eta nola izan zian hasiera horiek? A ber, kontatu, lehen da biziko gazta horiek ez daki zulo askokin, edo... Segurian ez, akorraia, baina seguru, seguru. Ez, seguru, fundamentu egin da honetako. Maixu gana eukan, eta... Ba. Eta nola egiten dezu? Bueno, hasieratik zuen ideia bai izan ideia zabalgo gaztaitia. Bai. Da, ez negordinakin, bai. Da betiko... Behaiek gala egiten zuen. Bai. Ados. Bai, azkenean guk euran martxa garraitu geben. Ados, ados. Bai. Orduan, errelebu ez etxetika, baina bai beste baserri batetik bai. Hartu dezuela, ez da? Bai, hori da. Ondo. Eta bai. Nola izan zian hasiera horiek? Adibidez, hainbeste ardi kudeatu, gainea... Bikotia lanian, bai. Han eunero, nola izan zen hasiera horiek? Hasieran, ez ginen egiten. Askotan etxea, basketxera, bueno, noiz bai. Bataren eguenian eta, klar, guk hasiera baten geukan muturbeltzak. Vale. Ardixak. Vale. Eta, klar, guk hasiera baten, mori, garru geukan muturbeltzak, baina gero, aldatu gen ideiaz. Zergatik, han? Muturbeltzak nik entzun dadakat, ez duela, hainbeste ez nahematen, ez da? Hori da. Vale, bai. Vale. Horregatik han izan zen, bai, aldaketa? Bai. Gura postua zen, ardi gutxiukin, haber lortzen geben produzio berdina itia. Ados. Ezkenia zela beha lanian, eta ni bakarrik, eta lan asko zen, eta gisa zen lortu du. Lortu du, bai. Eta adibidez guan izan dizu gutxi gora bera, ehun ardi gutxio azkazuela, bai. Ez ne kantitate berdina teatze zue? Bai, eta igual apurra gehiago, bai. Bai, eh? Bai. Bai, karo egiten du inseminazioak, mejora genetika, eta hori egiten du lana, eta bai. Ados. Eta orduan, ez da, bikoiztu bakoitzak emateun ez nia, baino... Baina, bai... Eren bat gehiago, bai, bai, gola, ez da, gutxenez. Bai. Ze ona, ze ona. Bai. Bueno, eta hor, hasi zinaten, eta aurrena baserri hortan... Bai. Hor jarraitze zue? Ez. Ez. Han, eguztu, lau urte edo onginan. Bai. Eta gero ja... Fanginan, ba, oin bizi gaien lekura. Osa, Mikelen baserria. Vale. Bai, eta... Orduan guain bai, ja... Ja, etxian, bai. Etxian, betiko bai. Baserri. Hori da. Vale, bai. Eta antolatuta zeon, ikuluakin eta alerrekin, da ez. Ez hori dana kudeatu dezu. Hori da. Lau urte horiek erabiltu zu hori dana martxan jartzeko. Bai, bueno, lau urte hon ginen gero artegi zar baten. Bai. Eta ardi gutxiukin. Eta oinatzea zigara, artegi zein geben egin ja ziginen berriz... Artaldia handitzen, eta ba, on ja zera geixo daku, ardi geixo daku, eta bai. Bikain. Bueno, bai. Dana, iten dezuena da ardi jana, guain baserrin, bai. Gaztandegiare baserrin, bai. Dana bertan kudeatzen dezue. Hori da, 2008an ingeben, artegi bat, bai. Artegi barrisa, ja gaztantegi eta guzti bertan, eta oinan gabitz, 2008ik. Ondo, eta bakarrikan jarraitzen dezu ere bai? Bai. Bikote eta bilok? Bai. Eta bikote jartzaritzu etxetik anpolanean? Bai. Meka, bueno, gero txekuak eta asko laguntan duzko, eh? Bai, izan denun, horrela bai. Bezala bi eskukin, olau eskukin, hor lan asko dao, bai. Ez da? Bai, txekuak eta asko laguntan duzko, bai. Bai, ardixekin, bai, umiekin, danakin, tanera. Bai. Umiek dazkazue, bai. Zenba dazkazue? Ba, daku bi, ekita irati, bost eta irurtekuak, vale. Eta
Eta hor beste bat bidian datorrela emateu, bai, ez da? Bai, beste neskatia bat urrirako, bai. Ona, ona. Bai. Bueno, nik eba, permisia bat bat, nire no, ume zain hau, umian zain hau. Natali nire bikotiare aurdun dago, eta irugarren auki berdu guke bai. Bai, jarra. Zate gue, bi jate guen lekuan irure bai jate guela. Bai, bai. Ba, venga, guazen aurrea. Uste taita bezala nahizela arrotuko eta beste lauta boste karriko, eh? Hor uste ja, ba, planto, uste planto ingotela. Bueno, nik hori uste, baina joke baki zue. Hor zue, kasue mandua, eh? ondo. Ordun, seme alabak, gaztaende gila, eta zein da horrezkoa gotatzen nazela, ez zuen, anaiak, lehen guzuak, aitona monak, ozein egoten dia hor bulu berarri. Aitona monak, ibiten dia. Aitona monak. Vale. Bai, ume, bai, azkenen gazta egiten, bai, ja, beti lagunketan. Horrez, amean izun, zeite jo zuegei jo, umek eta kolokatu, eta zue gaztan degira jun, edo... Bixetara. Danetikan, bai. Danetikan. Danetik, bai. Bai, baserriakola izan bai, degira, eta? Batzuk umiekin, beste batzuk azkenen gazta egiteko bai, momentu ame bai, jaizteko be bai, dara, beti dauz horra egiteko. Noiz da kasu, ezin dia sasoi hola gogorrenak, lan gehien biltze zaizuena eta bai o bai laguntza bai, berrezuena. Ba, bildotzak azten dira jaixoten abenduan. Bai. Eta, karo, hor izaten da lan ondixena, goten dana azkenean, arkuma gehienak batera jaixoten, da bola da gogorrena hori izaten da. Gero ja, behin arkuma kendu, eta zitakoan, karo, ja beste martxa bada, ja rutina bat emora jaitzi gaztain. Eta zergatik anezatezu, da, dibes, sasoi polita da bintzat, ez da? Arkumen jaiotzen, da bestia, baina joan bestia bai, hogeita arau ere ordu, adi, ba, triskantzaik ez egoteko alegia, ez da? Hori da, bai, bai, ze igual jaixoten dira dana batera, eta gero azkenean, gainien ez basauz batezat, eta ez tegitu zein jan zein jena bez. Ja. Hainbeste batera. Ba, nik uste nun pixkat geho etorriko da, bai, sasoi hori pasa ez dakit mendia ojuten dian, nor lasai puntxu bai. Baino, gero ja gazteiten azte zeaten nian, ja horre lan tope, ukiko zu ez da. Bai, bai, mendira bialketan du ustaia erdira, ja behian aritu, inseminatu, dana inakuan, eta hori, menditik bera, ba, saroa, aber, eguraldixa, hortzen. Ordu nu da guztia mendin pasatzen du, bai. Ze, ona. Bai. Hori ere gauza jarra da, ez da? Bai ardintzako, bai zuentzako, eta danentzako, ez da? Kalitatientzako ere bai, ez da? Ba, bai, eurak ondo eta gubela saitxua, ez genean, bai. Gaina beti esateko, ez da? Hilek moztu, pelatu, mendira bialdu, eta gio gaina garbi etortzen diala. Emateu mendian, ba, zikinio ibili behar diala, baina azkenean ikulioan zikinio ibiltzen diala, ez da? Bai, azkenean barruan dauzenean, azkenean leku txiki baten dauz, da mendixan danean zela libre dauzen, ba... Egia, esan mendian ikusten dian, nian dakain kolori, egian da, ba, esatezu, beharriz, ez zan, eta zeu poli dauden, eh? Hala izatea. Bueno, hemen, lehen da biziko urratza eman deu, sala... Gure piztuan barazkik, martxan jartzia. Bale, eta ingo deuna da, lehen da biziko reportaia ikustea jungo geha. Ados, base aski jungo geha, kasa bai ezea, Donostin dao, eta ikusiko zuen pintxito, bikainak iteitu eta gaur ez euru eundako induela. Oazen ikustea. Egunon, Joseba, nagore naiz, bai ez tabernatik, asko posten daizuekin egoteaz berriro, gaurko egunean prestatuko dugu zuekin gure pintxo berezinetariko bat. Espero dugu asko gustatzea. Bueno, ba, pixkat memoria freskatzeko, hemen gaude, Donostiko bai ez tabernan, askoi, bueno, ezaguna egingo zaitzu, ez seguruenik, zeren ja laro gehi urte baino gehiago daramagu hemen, Donostian, ni naiz laugarren belaunaldia, nire aurretik, ba, nire birraitena, nire aitona, nire osabata, nire aita ibili dira, eta, bueno, orain, ba, ni nabil, nire lankide kuadrilla politarekin, eta, bueno, hori izango litzake, gure historiaren resumen labur txiki bat. Gure arrakastaren klabe batzuk izango litzake lehenengoa gure auzoa, gauden kokapen egokienetariko bat, hemen Amara auzoaren ondoan, gero gure auzokideak bezeroak izan dira nire aitona, nire aita eta nire birraitonarenak ere bai. Eta horretaz aparte, bai ditugu hemen kanpotar asko etortzen direla bizitan, gure Gilda famatuen bila, eta bueno, ere bai batzuk pasatzen direla gure auzotikan, eta gure terraza polita ikusten dutenean, ba, bueno, saiatzen dira refreskotxo bat hartzen gurekin. Ba, hemen ekainen jaso genuen Eba Longoriaren bizita berezia, gure lagun eta Donostiko gida turistiko den neska batekin, eta berari gehien gustatu zitzaion pintxoa, izan zen, boni
bonito, tipularekin eskabetxean, etostan zeren bera komentatu zigunez, antxoa esaio asko gustatzen. Bera oso ondo hartu genuen, baina ere bai zuei, berari eman genion tratu ona emateko prest gaude. Bueno, gaurkoan, pintxo berezi bat prestatuko dugu zuekin, oso zapore kontraste handiak dituelako eta oso koloretsua delako. Nire favoritoenetarikoa da gure barran. Espero dugu, zuei ere bai, gustatzea. Ba, hemen gaude Anarekin, da gure sukaldaria, eta berarekin batera prestatuko dugu gaur gure bokeroi, antxoa eta gazta urdinako tosta. Ba, oso pintxo erreza da eta prestatzen dugu ogi xigortu baten gainean. Bere basea da tipula oso ondo frijitua eta gero oso erreza da bukatzeko. Zeron bakarrik behar dugu bokeroi bat, antxoa bat eta gazta urdin on bat. Ba, lehenengo pausa izango litzake tipula txikitu eta txikitu ondoren oso ondo frijitu. Gure barra normalean 20 pintxo ezberdin inguru izaten ditugu. Batzutan egiten ditugu ensaioak, ez? Eta pintxo ideiak sortzen dira eta probatzen ditugu. Ideia hau konkretuki gure enkargatuaren Juanen ideia izan zen, eta bueno, oso pintxo koloretsua eta berezia denez, ba, gure barran jarri genuen probatzeko, eta gure talde guztiari asko gustatu zitzaion, gure bezeroei ere pilo bat gustatu zitzaien, orduan ba, bueno, hemen gelditu daia gurekin betirako. Jende askok ikusten duenean pentsatzen du, ze zapore pila, ez? Zenen antxoa dauka oso zapore potentea, bokeroiare bai, eta gazta urdina ja rematatzeko, da, bueno, kolofon. Baina egia esan da, gero ahoan, tipula frijituarekin eta ogiarekin nahazten danean, eta nola gazta dan oso krematxua, ba, sortzen da oso tekstura polita eta zapore nahiko leuna sortzen da bukaeran. Da pintxo bat pertsona atrebitu entzako, baina oso goxua dago. Gure errezetaren urrengo elaborazioa izango litzake gazta urdina moztea. Gazta honek daukan berezitasuna oso krematxua dela. Orduan gure kasun pixka bat hozkailuan sartzen dugu errezago moztua litzateko. Guri gazta hau asko gustatzen zaigu hemen Pirineokoa delako eta daukan tekstura hoan oso krematxua delako. Oso ligeroa da eta ere bai bueno, dauka gazta urdinaren zapore berezi hori. Gure taberna oso ezaguna da Gildagatik, ere bai urte askotan izan geha la El Bar del Jamón, zeren gure tabernan dauzkagu urdaiazpiko pilo bat kolgatuta, eta bueno, ere bai gure bakaiao tortilla, txipiroia plantxan, albondigak, pintxo desente ditugu hemen celebre egiten ari direnak. Ja. Bukatzeko gure pintxoa montatuko dugu. Bueno, ba, hemen daukagu ja gure bokeroia, antxoa eta gazta urdinako tosta bukatuta. Espero dugu asko gustatu izana eta hemen egongo gara zuen zain probatzeko. Eskerrik asko eta horrengo arte. Aupa neskak eta aupa zuen pintxituak. Ze gauza ona, eske antxuakin, eta gero gazta urdin puxeta batekin, eta tipula potxatu hori, ai, ama. Bueno, ze gauza simpliak azkenian zer goxua dian, ba, eh? Bai, gauza asko bier, ezta esaten. Ezta berri esaten, produktua, eta horrekin gauza gehiago ezta bihar. Hori da. Pixka kudeatu, eta listo. Bezarka ondi bat, eta jarraitu, urrenare egongo gea beste pintxito baten zai. Bueno, neskak, gero arte, hemen, beitu, pisto martxan dakau, vale? Eta jun behar du hemen murrizten lasai. Ni katxopo prestatzen jungo naiz, eta zuna zuen txala da kudeatzen jun pixkat. Vale. Vale? Betu, hemen jarriko izun bola hundit ja, nahazuk jo pixketak hemen dazkazu botatzeko. Vale? Vale. Ordu nahazu letxuak garbituta daude, danak uretatik pasata, baina pixka kudeatzen berdia, vale. Izkinak eta horrea bota, eta pixketetan honea bota. Vale? Eta esan dakoa, ni ingotena da, betu gazta iriki, dastatu pixkat, dastatu. Eta, askotan, ba, olako laborazietan pena emate bolako gazta barruan sartzia. Baina, bueno, gaur ekarri digula, ba, sartu ingo jau pixkat. Eta, geho jarriko deure bai, dastatzeko, hau organikoa, ez hau hemen utziko dut. Vale? Eta, ez ari guzu, zenbat gazta itezu, zenbat ez ne geisten dezuen bakoitzia, no, egunero? Bai. Zesa zoitan azte zeate geisten? Hore, gu azten gara gazta iten... Urtarria, utzaia hor. Urtarrian utzaia. Bai, baina arkuma kendu, eta gero ya gazta egiten azten gara. Vale. Ezke ni horre honaiz, hainbeste gaztande egiten honaiz historias abokadozekin, bai, alde batetik bai. Bestia, eta askotan marea bite ginen, zera, ardillan, da arkumian, ziklua eta gaztana, etxedanetan ez da berdina. Claro. Ez da, eta leheno garai baten, ez da, San Josetako etorten zan, bai, baina aurreatu zuen, bai, gabonetan saltzeko, ez da? Bai.
Zein da zuena zehazki, nola iten dezue? Guk azkenean arkumak entzeko dukiten du hori urtarriaz. Gabonak pasau eta orduan txen. Vale, bai. Vale. Eta gero guia gaztakin azten gara hori. Urtarrila bukaera, otzaia, hor. Vale, urtarrila. Bai, hori burua. Aziratik anja esne mordo bat etortzea, o geho gehitzen jutea, o nola dihoa? Bai, Uziazu da zaten da, zorionak, bai. Ez, mosketa polita, eh? Buah. Begitxo pare bat, ondo bai. Da, hola. Gio, gu hola ite genuen, ezken nik jura guan egon naiz, eh? Abai. Ditia zabalgo gaztan, eta gio, zanpatu, ah. Mantendu bere gorputza, usaina, txapelketa jazteko mokua. Zorionak, benetan, ze gauza goxua. Bai. Bueno, ez dakit mostu indizut, ez dakit, zaik inan, goi da, nola iten dezuen zuen prozesua. Bai. Bai, bau azkenean hori, azten gara gazta, oza, gazta ja fundamentu zitean, hori, arkuma gehitzen aia kendu, eta hori, urtarrila utzaia hori inguruan, eta hori, gero iten du gazta, ekaina bukaera aldera arte, mendira bialdu arte. Ustaila, bai, bon, mendira bialtzen du ja antzututa, eh? Vale. Ja, jaizte irutzitza, vale. Bai. Eta hori, kampaina azkenean esaten da hori, zei hilabete ingurukoa, eta guk itxendu hori, 3.500 kilo inguru. Vale, kampaina guztian zehar. Hori da. Vale. Bai. Jo, badia la kiloak, adibes, 3.500 kilo gazta. Bai. Zemat ez nebiar da 3.500 kilo gazta? Gazta hori, kilo bat itxeko bataz beste, 7 balitro inguru. Jo, be. Bai. Osea... 3.000 kilo, ba, 7, gota bat mila litro, ba... Gota bat mila litro bai. Gola, teatrituzu, eh? Bai, gota, bai. Eta hori, nola iten dezue? Adibidez, egunean jaisten dezue, ja gazta iten dezue horrekin, es, o bi egunean behin biltzen dezuenakin, edo nola iten dezue? Bi egunean behin. Bai, bai. Daku azkenean hori, tankia, eta tankia egoten da ez nio txiketan, ba, hortzen, azkenean bi egun, bai, bi egun. Bai, gio, ba, zisternak eta ondo bete, eta kubetak eta ondo bete, eta ondo kudeatzeko historia, ez da? Bai. Vale. Eta gero, adibidez, prozesua, gazta itezue, mamila egin, ez da? Bai, hori da. Botatzen dezue, kuajua hori, no, gatzatua... Gatzai naturalakin. Gatzai naturalakin? Bai. Ze, ona. Bai. Eta... Bai, isa dana hori, gatzai naturalakin. Gainera, urten, produzio gehiena, hainu, naturala bakarrik. Naturala bakarrikan? Bai. Zergatikan? Urten, bai. Ba, asko dukan, arkumian azkenen gataixa asko dukan, eta esan, horretan daku, gainera, ne ustez, gaztaiei beste zabore baten dut iso dut. Emateu, ogila iten deunen ama horea botako bagenion bezala, bai, ez da? Beste bai, sustantzi badaka, ez da? Bai, eta beste urtetan nien izan du hori, porcentaje handi bat naturala eta gero likidua, baina urten kantidea handi bat inu naturalakin, bai. Gero ja, kampaina bukaera inu... Likido apurua sartu, bestela, kao, kampaina bukaerako gaztaia dira... Sustantzi ja, gehiokin, ez da? Hori da. Zer da, si. Ez nia jako potolua guaua, ba, ez nia zaporetua guaua, lehorro guaua. Baita, hiru hilabete gizaltzen da, eta karo, gero ja, kampaina bukaeratan, ba, ja, sei hilabete, zazpi hilabete, eta orduan, poten, igual, naturala bakarri ginezko, igual, jente bat dako, igual, larriko, batzuri hori guztetxeako, baina beste batzuri ez da. Ja, baina hobeto da suabi egin, dat norbaite pixka gehiago, ba, utzi etxen ez da, egun batzuk, o hilabete pare bat, eta hartze ba, fundamentua horrek. Hau ze botako, dana botako, edo... Bai, joan bai. Botatzen dena, bai. Jo, da, rukulaneko garbilak, gero hauek ere bai, baten bat ola luzia, limaka atzekaldi eta ere bai kendu. Bai. Eharki zoa, txirrik itxaraka. Bale, eta hoen utziko deu, ez tegu inoa botako hau, eh? Bastarra hauek, eh? Gu etxian mostaitugu bastarrak, zakeo bukatzean ian bastarrak jaten azten naiz. Aia, ama, ze gauza ona. Bueno, ba, gurian behorrek txakurrandako gutxi. Bai, ba, txakurrandako gutxi. Bueno, hemen ningo deuna da behitu, eh? Txolomua dakau, eta nola, rebosatu da di joan, ningo deuna da, rebosatu albardatu da, edo, irina arrautza eta hogizetu aki, garbi-garbi jarriko deu, txukun-txukun, emango jo, golpetxo bat, betu alda labanakin eman horrela. Estakat hemen zanpadoria, bestela goten dia zanpadore batzuk, edo alda hine bai sartaian atzekaldiakin, edo bueno, hor bakoitzak bere teknikako ikoitu. Ni gola iten dut, baina kontuz labanakin, eh? Bestela, labanekin olako bat hartu eta lasaiago ibilgo zaten. Ola prestatu goitutanak. Osorik edo satitu? Bai, ia osorik, eh? Ba, ola, ba, krak bat indamazu horrela, bai, eta listo. Eta, gero, zeiten dezu egeiena? Hor ikusi duen bezala naturala, edo ketuan laga duna bezalakoa? Egin xe esan, ketua be asko saltzen da. Bai, ez da? Bai, asko.
Batzuk usten duen gaina, Idia Zabal ketua dela. Yeah. Naztuta daude, baino egia zan, bueno, haintzinean bordetan kia zeon, da orduan baketu eta gestezial, ez da? Baio, bai, orduan ketu zean, bai. Eskenean. Ta zuek, iten dezue biletatik, orduan. Bai, bai, eta igual, lehen ketua, bai saltzen, baina igual, emestez, baina oin geru eta gexau. Geru eta gexau. Bai. Arrapatu oin... indio, oen dik ez dira arrapatu? Ba, hortxe endo, jaz. Hortxe di joaz. Bai. Eta hasieratik iten dezue bai ketua eta bai natuala? Ba, bai, ketua egin azkartan bertan hasi ginen. Eta bai, igual lehenengo urtia nola ez geben ingo, baina bai, bigarren urtetik edola ja hasi ginen batzuk egin. Vale. Danak, oza, onbeste ez, baina bai, batzuk bai. Lote batzuk bai. Eta ketze zue, nola ketzen dezue? Hor ba, daude ba batzuk ez dakiten artia, obestia aritza, obestia paua, o ez dakiz ez arte jozue? Bai, gu pagua. Pagua ginen bai. Eta nola iten dezu hori, nola da... Zer bai, da... Azkenean dakula lokal txikitxo bat, bai. Nola, zurezko tablakin, bai. Azkenean joloka iten du gazta danak, eta gero untzi baten iten du lehenengo brasa bat, eta gero botaten du gainera pago egurra berdia. Bale. Egurra berdia hon behar du, berdia, eh? Berdia, bai. Keia iteko. Kege jo botatzeko. Hori da. Bale, bale. Bai. Eta horrekin, hola esen, ekiten du azkenean biru ordu, bat eza behiraketan, buelta emun, haber... Batzutan bi ordu eta erdi, horrengo hiru ordu eta erdi. Bi ordu gineikoa da, eh? Bai. Bai, eh? Bai, azkenian asko beste hau bihar izaten. Bestela, ja. Barrura sartzen xako keia eta... Eta fuerte gila igual saboria, bai. No? Bai. Hola, purtsu batekin niko. Bai, ikutu bat eman, ez da? Baina koloria harrartzeu, eh? Bai. Bai, hori, nahi kolore uste esat. Hori bai. Niko. Bai, iluno gabe, ez da? Gehiagi hartu gabe. Hori da. Eta adibidez, ketzean ian? Oiketzea naturala da honean, lizuna hartu gabe da honean, o lizuna garbitzea eta bukaeran ketzea, o noiz ez matez aioke prozesu hori? Ba, o sekretua da? Ba, ez gu normalmente, ja, gaztaiak bi jabete, oza, bi jabetera arte ez du ketzen. Oza, vale. Sala ondo inarte ez. Vale. Eta gero ja gazta ondo garbitu. Bai, oza, ja garbilan sartzea ketzea. Vale. Bai. Ja, bestela etun kolore hori hartuko, ez da? Es. Claro, igual leno bordetan da denboa gehi uste zuen da luzaruan uste zuen, baino ez zuen garbitzen, ezta? Jartze zuen da hor gueltak ematen da hor juntetan kia hartzen, ezta? Bai, bai, azkenean lena hori da bordetan azken bertan keia otesan da naturalmente ke eta za. Hasta ya neketuta, ke chico san hori da. Salda ala. Hori da. Bueno, no la soa sorrekin. Bai, hemen ja. Vale. Ba beitu. Guain, hemen dakao, menta ostuak dazkau bilduta, zeatik amestela ximeldu iteia hemen ditu beruagin. Bai. Eta hemen digane bai, dan ez dio botako, eh? Baina okun vale. Ostotxo batzuk botatzen hortik. Vale. Vale? Vale. Eta geho, nalbako ostuakin berdin ingo. Baitxa. Bai. Bueno, ondo. Eta orduan, geho ja, behin ketuta da honian, gero ontzen jarraitzu gazta horrek, o ja hor enbazatu iten dezue? Bai, guk, karo, hasierako gazta, ondioek dako nian bila bete eta erdi, iruia bete, normalmente egin du saltzeko orduan enbazau. Vale. Aurretik ez. Bestela, azkenean gaztaia ondiok, lau bostile betere arte ondiok gaztaia bea... Iten nahi da, no? Iten hori da. Eta azkenean guk egiten du hori. Hasieratan saltzeko momentuan enbazau, eta gero ja... Eta saltzeko behin. Momentu hori. Leno esan dezu guen jende nahiko azkarrezkatzen azteala. Uste ba, hola, Idia Zabalen gutxieneko bat, ez da? Hori da, bila bete. Bila bete. Bai. Jendia hor ja nahi izateu hartu, o bada bezeroen bat esatizuna, nahi utzi hor ze amarrila bete, o ez dakizen bat. Ja, ez. Jentia, otun da, behira noiz bila bete ingo, ja... Ja, harrapatu eta gero behak etxian kudeatzeko, ez da? Bai. Eta normalian fresko jateko, gaur egun gehiago jatea xamurra da honian ez, ola... Bai, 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 leno, bai. Horre, lau bila bete, niretako gazte honena hori, lau bostila bete. Lau bostila betekin. Bai. Bai, bai, gehiago hona egotea, baino ardua bihar, oso ja. Zeber bultzatzeko ez da. Bai. Bueno, eta, bakit gaztaz gaine bai, ibiltze zela hor jogurrak eta historik eta gozo gintzaiz pixiaten maten, ez da? Ba, bueno, lehen hau iten egin igual jogurra bexau. Onja aurten ez, aurten... Aurten etxe ibili jogurra iten? Ez. Ez nik ez talako gehatu, dana gaztantzako jarri zuelako? Bai, o... aurten dana gazta ino. Dana bai. Gaztantzako. Bai. Eta nola itezen intun bestela jogurrak eta? Oso artizauak, osaltzeko moguan, o etxerako edo... Ba, gehixen bat, nik itenen hori. Etxerako eta gero igual baten batek esaten bestan jogurra bia bela, ba, hola, baina bestela... Hola, saltzeko gazta moura ez. Yes. Osa, gaztaian... Bai, desberdin, ez bai, bai.
Eta nola ite zen une etxian, o katilua, o peldua, jogur pusketa bota. Bai, hori. Hasieratan, ba, bastante esku hartu notzan, baina gero ja bukaera aldera ni zei fermentua pe aldatu neben, jogurra itekoak eta ja arrasetare aldatu intzan. Nire buruak sarratu nintzen, da esan, ja sta. Honeaino. Batzutan ondo eta urrengo vuelta oso biguna. Eta niste, fermentua berdina za, baina ez da gizera, ez da gizera bai. Gauza, natural egin ibiltzen zean nian, da gero, segun ze larretati janduen, oze janduen, da bestia, eta aldatu ten dia, ez da? Bai, azken nian. Eta gazta jartu jo zuetruko, baino jogurra, ezain beste mekatzen. Eta, zanen, bertan bera jarekot, eta jazta. Ona. Bai. Bueno, launak, honei, ez dio botako, ia gatzikan, zeatikan, ba... Idia zabaldeko gazta dakarako, ja sustantzia emango jola, zizinak ebai bere sustantzia emango jo. Gero igual arrautza ipixia botako jo gatza, baina ez diogu gehiago botako. Ese katxopo xalau eta polita gehiatu zaxiun, ez da? Gero prejituta, harki jango ditu gau, pisto pixat egin da, antxala egin onduan. Bale, hau listo, hau ere bai, bale, eta inbiar deuna dagoain, behitu, honei botako jot, behitu ja, ze fundamentu hartu duen hemen, ingo detena da tomatia bota bertara, eta hori murrizten jungo da, ezin jo be, eta ingo deuna da, beste erreportai bat ikustea jungo beha. Eta erreportaian bueltan, ja, ingo deu revuelto berta botatzeko, hauek, irina arrautza eta hoizetutik pasa, eta hor ospino libare bai prestatuko dugu, bale? Eta jungo beha bitartian postrian bila, San Martin deuntzea ikusiko zuen bertan, ze gozo gintza, eharriteguen. Guazen area, guantxe gatoz. Kaixo, Amaia eta Bainat gara, hemen gaude San Martin de Unzen, Nafarroan, eta El Horno de Pedro orkestuko dizuegu. El Horno de Pedro Amaiaren proiektu bat da, berez duela nahiko txogurte hasi zen, baina Gabonetan irekizuen denda fisikoa. El Horno de Pedro izena badator Amaiaren aitona, Pedro Zulako izena, eta bera aitonak erakutsi zion ba, gozak egiteko modua. Orduan horregatik deitzen da horrela denda. El Horno de Pedron era guztietako produktuak daude, bai tradizionalak, roskillak bezala, pastak, txantxingorriak ere bai, edo produktu modernoagoak ba, gazta tartak dira, erai baditu azenario tartak, red velvetak, eta horrelako animat. Gehien saltzen diren produktuak badira milojak, gazta tartak eta gozuak. Saltzen diren gauzak badira enkargu bidez, baina bai asteburuetan Amaiak dena irekitzen duela eta hemen ba, eskaintzen du bere produktua. Eta gero egite ditut hartak ba, urtebetetzetarako, eskontzetarako, horrela pixkat pertsonalizatuagoak diren ekitaldietarako eta bai. Eta erosten duen jendea bada Nafarro osotik, baina gehien bat erdialdetik, hemen, eta Faia aldea, eta San Martin aldea, Iruña herritik eta Herriberatik. Ezagutu dugu ja Amaiaren historia, beraz, bagoaz barrura tarta bat egitera. Orain Amaiak moskatel tarta bat prestatuko digu, eta horretarako lehenengo gaieta moskatelarekin nahastuko du. Gazta tarta hau Amaiak hasieratik egin zuen, batez ere San Martin ba, ardo herria delako, eta arduan aprobetsatu nahi zuelako pues, hemengo produktua. Horrez bain bere bain nekazaria da, olioa egiten duelako berak, mahatxela behi badu, eta arduan ba, elkartu nahi izan zuen pixkat hori gazta tarta batean. Beste alde batetik, azukrea, arrautzak, nata eta gazta elkartuko ditugu, moskatel pixka batekin batera. Anekdota bezala, Amaiak beti kontatzen du ba, bere aitonarekin tartak egiten zituela eta horietako batean kolorante botaziola tartari. Beraz, bueno, tarta berdea atera zen eta bere aitonak esaten zuen ez zuela jango ba, moa zuelako. Orain ja Amaiak nasketarekin bukatu du, beraz, gaietaren oinarriari botako diogu. Eta labera sartuko dugu guztia. Tarta hau gehien bat sartzen da maiatzean, ardoaren hilabetean eta gero Gabonetan ere bai. Eta bukatzeko azukrea botako dio Amaia gainetik, karamelizatu dut. Badugu gure moskatel tarta, beraz probatu nahi baldin baduzue gerturatu El Horno de Pedrora. Hemen Nafarroan San Martin de Unzen. Eskerrik asko. Agur! Agur!
Aupa bikote, eta aupa indezuen pastel hoi, Ze berezila, errexitekoa, baino dastatzeko guakin gelditu naiz. Bezarka handi bat eta jarraitu horrela. Gauza berezikiten da goxatu arazten. Gurian jarraitu behar deu, betu hau nola izaigun murrizten, pistonei faltazaigun bakarra da, gero esan deu, arrautza irabiatuta sartuko jo lapixat, gehigarri bezala, bale. Hemen, olioa berotzen jarriet, bertatikan, bertan, prejitu behar deu, katxopuak, in behar deula, irina, arrautza, eta hogi xetutikan pasa. Pentsatu deu bitia, hemen, erreporte ikusten eginean bitartean, albakak, hemen bota berren ostuak, albaka ostok hartuko ditu, bertan jarriko ditugu, masatxo bat ingozu, eta masa horrei, gero botako jau, gatza, ospina, olioa, eta albaka ospin olio horrekin alinatuko deu gero entxalada, bale? Ordu, hemen txedazkazu albaka ostuak, eta zure kontu. Nik ustet, erdi jakino laurden batekin nahiko ikusula, bale? Bueno, eta zuek, nondik noa ibiltze zeate salmentakin? Ez dakit etxean joakuten dan jendia, azoketan, denda berezitan... Ba, dendarik ez dago. Dendarik ez dago zuek? Dana salmenta zuzena. Dana zuzena? Bai. Una, una. Bai. Ideia, una dare aurreiteko, ez da? Azken ia. Ba, bai. Bestela hor biden gelditzen dira diru asko, eta gero... Hori da, guk... Guk garbi dukan... Naixo gabela gutxi produziu eta produziutakoa salmenta zuzenean, saldu... Eta gaina bezeruakin euki, ez da, hartu harremana, dudi gabe. Eta, orduan, denak etxea juten dira erostea? Ba, oin jentia hasi da etxera torte, baina bestela paten gara, larun batero, oinatiko azokara. Vale. Eta gero, igandetan egon izan gara, Arantzazun. Area zein jutea, Amona, Aitona, Izeko, Zu, zein tokatzea jo jutea, azoketa, salmenta itea. Azoketan normalmente nire ama. Ama jutea da, jo, bai. Ze ona. Bai. Ama bat baita baino beto dinorrek ez duzantuko produktua, osondo, osondo. Beare guztua egiten da. Beare guztua, saltzan, bale, bale. Da, oinatien azoka egiten da, larun batetan. Larun batetan? Bai. Larun batero? Bai, larun batetan. Nunitea oinatien hori? Oñati inan, plaza onduan. Plaza onduan. Bai. Vale. Ordunan, larun batero, azokan. Bai. Eta esan dezu, Arantzazuera jute zeatela. Bai. Noiz tokatu zaizu area jutia? Arantzazuera igandetan. Igandetan, igandero ere bai? Bai, eguraldi hona eta bali madeu, bai. Vale, eta txarra bali madeu, ez du merezipena, oze? Ez, hori da, txarra... Ez da jendik azaltzen. Hori da. Ja. Ez gine, jentia, eguraldi txarra ginez duia ez mendira, eta ez bertara be... Jende gutxi pasatzea, eta... Hori da. Eta aperri juteko, beto txian geldiu, lana nahiko hongo eta, eta betizio zeiteko. Bai. Baserritan hori eta ez dago betizio zeiteko, betizio zein gabe gelitzea, beti biharko zegoa. Eguna bukatuta, hau ez dut, bueno, bixar da, beti berdin. Beti berdin, beti berdin. Ai, ama. Bai. Ondo. Bueno, eta gero bestela lanak nola dazkazu ebanatuta? Mutila gehiago hartzai lanak iteitu, zu gehiago gaztandegin egotezea, o esan desun bezala bakit txandak egotezea, menjot bat norbaitik eukiko, ez dakit. Hau neria da, eta lagundu jazu, baina nerera inbiar dezu. Ja, bai, gaztaia normalia nik. Zukiten dezu. Bai, gaztantzen. Osa, obra dereko lana ez zuriak izaten dian normalian. Bai, bai, betorten da, baina nik izatexea zela inbideuen, eta... Hori da, hori da. Bea pintxia da hor, hor pintxia da, bale. Bai. Bale, eta adibidez hartzai lanak eta udan mendira, eta hori kudeatzea, eta ikustea, eta hor zein jutea. Bai, bea gehiago faten da hor. Bea gehiago jutea horrea. Bai. Aitonare bai. O aitaen bai, o aita ojuten da norbait. Bai, mendira bai, mendira nahi txabe iso egunero paten da. Behitu bat iten dozte, baina hola, ja artisekin lan egin bidean ian da, ba, ja, gehu, bai, mitzeli biten da normalia. Eta mendilean dauden ian, zein bihar da, bakarrik adibili nunda ben, nola ben da ondo dauden, edo in bihar da kudeaketan bat, edo ez dakit. Bai, normalmente hori, begiratu batin, aberko jorik dauen, edo holako bat, baina bestela euran kabuz ibiltzen dira. Vale, eta bere kabuz ibiltzen, eta norbait jutea mendira, eta norbait ekan inbiarri izate ulo eta hola, edo gaur egun ez da holako inbiar? Ez, gu ez, gu faten gara behituta horik era, baina... Bai, o motorren, totorren hono egun, o area egun, da... Hori da, bestela etxera, bai. Bestela etxera, bai. Bueno, ez dakit. Dana ez da, izango gazten dike, bueno, illa dana, bai, bizitzan, baina ez dakit. Eukiko zuten bora, ez dakit, semekin danoa juteseat ez dakit ondartzaldea tortzeseaten, edo... Azko ez, perretxiku bila, o... Azko ez. Ez? Gu etxe ingurua, normalian. Bai, etxe ingurua. Bai, gaina, orten piztinia jarri dut, bueno. Bai, Ja, Ja, nauzian. Bai, bestela, igual, ez ditzu, igual, goizu, ba, noa fango gau, baina, on, ja, eurape gustora, eta norbea gustora. Piztina, garri, zue umek eta guzte bateko ere bai, eta... Zer bat urte txodazka egumek?
Laguntza aldue, han, gaztande gillan da, gote aldean gueltaka. Bueno, guztu ez jagoi, bai. Bai, eh? Bai, sarrena ekik dako bost urte. Bai. Eta txikinenak iratik iru. Se gustatzen zaiek, jo, gazten digin dagotia, o traktore lanak eta bestiak eta... O traktoria me bai, gustora, alde batera, bestera... Eta gazta dinte gisa, me bai, gazta egiteko momentuan, mamina janda. Ah, vale, vale, vale. Eta ordun baka, emateu, gazten digiak ingeldituko diala, ez da? Gustatzen zaie orduan. Ba, ez da, ipaz, semiai gaztari bapetxo gustatzen. Jateko ez zaie gustatzen? Ai, ama, ai, ama. Bueno. Alabak bai, baina semiak bapes. Guanti gaztetxo dia eta... Ba, bera eurak hartzaiak, eurak hartzaiak. Hartzaiak, behai emendik, bale. Emendik ikusin bihar sepasoko, baina. Gio gokoa. Nola bai. Ikustezu zuk adibidez en hartzaien da gaztendegien etorkizuna? Ja, ba, gisa esan bastante lanekin. Bai, ez da? Bai, azkenian... Gauzak, presioak eta dauzen moura eta... Lan asko, hortako gustau bizatzu. Esaten bezala vokazion, esan behar, ez da, gustokoa, bestela... Bai. Eta gaur egun jentia, ba, guzti esako, ba, azte buruan kanpora fan. Eta azkenian, lan hau lotu, oso lotua da, eta neguan da bentzat, bertan emezu bai ala bai. Eta adibidez, menos, aitasuna ondilena zeintzu dira, adibidez, ekonomikoki, edo... Ba, ekonomikoki... Aparte, ordu asko sartu berdiala, baina, gero... Errentabilitatea eta zuk esatezu ze pentsuak eta kanpotik erosi eta azkenean garestia teatzen, no? Dana erosi etxetik kanpo. Hori da. Eta presioak aurten apurtxo bat bajau da, baina aurreko urtean da onzean presioak hori da. Eta geoz bai, gazta iotzeko presioa ere zaila izatea, ez da? Hori da, beti bildurrez. Beti bildurrez. Beti bildurrez, bai. Katxela, baina azkenean igo inbida, esker norbeape... Ba, igo inbiar da, eta... Hori da, dana igo da, eta norbeape zin jau gelditu hor. Bueno, bentsa gauza hon bandik ikustetena da, bertako gaztandegitan, iten dezuen danaz, ez dakizuen kasuala da, baina ni bisita ez dituen danaz saldu itea. Ah, bai. Hoi hona da, ez da? Bai. Bai. Pena galante, izango zen, indageo ezin saldu, ez da? Hori da, hori da. Iten dan danaz bai. Saldu itea. Bai, alde hortatik egite esan, bezero honak daku, oinatiko azokan eta... Eta, bai, eskerrak emun biharren gauze urai, azkenean euratik ez pasan. Bai, horiek dia, azkenean nik esaten dut beti jendea, oa, ze pena, ja ez daudela artizauak, ze pena, ba, pena hoi dana, gudano kudeatu bihar dago, gure eskuda hoi dena aurrera juteko, eta olako gazta jarraitu nahi behar dukitzen, ba, erosten jarraitu bihar dago, zeatik angeo, urtian behin eosita, ba, geho ez diauten. Ja. Bueno, hemen... Bertako produktuari tiratu bixako. Gudio, gabe. Bueno, hemen, hau, bai joa kanpoa, behitu ze itxura, vuelta, eta vuelta. Oh, ze gauza hona, ahi. Eharra indi gorkoan, bai. Eharra katxopito, txikitak, xalaua, baina, eharra generuak inbarruan, ez, ezina hona, eta gazta ezin hobia. Ezkerrik asko ekartzea tinen gazta. Zema kostatzea, dibes, gazta bat? Zema kostatzea? Guk daku... Zema pitzatzeu, kilo eta... Bai, ba, gutxi gora bera kilo, 200 kilo, 300 hor. Hor da bi. Eta gero nik esatetena da, jendea pentsatzeu garesti dala gazta, baina gazta hauek estia garesti asiatikan, estiare asko jateko gaztak. Ja. No? Osea, ni guagaina bokailo txo bat itezu, bitirita jartzi esku, membrillo pixkat, eta jain dezu bokailua. Ba, bai. Eta elikadura kistona. Eta ez, ba, beste gazta askokin, ba, bai, jartzezu kiston gazta takua, baina... Igual diru berdina gaztau dezu, eta... Ba, bai. Eta ez dezu hain beste goxatu. Bueno, hau, vuelta, ta vuelta. Ikusezu, xalomo seituan iten dira, vuelta, ta vuelta. Vale, hau, listo, oie listo. Zemuz di joa? Bai, ni guztu dira. Hor, masatxo rei guain, botako jozuna da, baitu. Errexago harrapatzeko dena. Oso ondo, txure erraka, baitu, gatza. Kotolo botako jo, eta olit jua. Eta ema jozure bai horraka, raka. Bitan tospin, vale. Guain, masatxo hi hola xein. Hemen ningo deuna da, hau esek ekanporatea. Eta gelditzen zaigun bakarra da, platera ratzia. Bueno, ingo deuna da, entxala da ondo alinatu, eta guantxe platera ratuko deu lagunak. Hau moztuko deu txukun, eta hori, boa, erra itxura garra hori maialen. Guantxe gatoz, platera ratzia da. Bueno, katxopotxo bat, hemen bestia, horrela xe. Ai, ama, ze gauza garra hemen, eh? Hamire, arrotza prekitu gota gainean da. Bueno, ja bak arregueltu, eh? Ni alare arrotza gota gainean. Bueno, hemen txegarriko de borrela, xe?
gehiegi gabe. Eta historia bukatzeko, hemen indezun ospino olio hau albakakin, botako jo entxala gainetikan. Ze hona honere, ze usaila dakan. Ai, ama, honetan daka, eh? Ospina, gatza, olioa, eta albaka pixkat. Bueno, Maialen, azteko eta behin, mila esker, zu bezalako jendia, berdeu. Hemen gure Euskal Herriko bai. Larrek eta zaitu eta baserrik eta mantendu, eta holako gaztako bai. Xo jarraitzeko jaten. Eskerrik asko zuei. Bai, zea, hore bat zu hemen izatia, eta zuege, eskerrik asko horre bateatik. Urren arte. Agur. Agur.